ahotsa.info. Charlie Hebdo aldizkariaren aurkako erasoaren hotsak Nafarroa iritsi dira eta adierazpen askatasunaren inguruko eztabaida ireki da berriz ere. Aldizkari honen jarduera eta historiaren inguruan hitz egin dugu Edoi Etxarte Katakrak liburudendako kidearekin. Etxarte oso kritiko agertu da aldizkariarekin eta ez dio harritzen erasoa jasan izanak. Segon baldin bada komunikabide bat Frantzian, bereziki, musulmanen gainean barre egin duena, oso modu bortitzean gainera, eta etengabe, hori izan da Charlie Hebdo. Baita ere ikusi dugu bizitza eskubidea eta umorea ze gauza arraroa diren, atera da portada bat, duela pare bat urtekoa, Charlie Hebdorena barre egiten zuzenean Koranaz, Egipton egon zen hilketa baten harira, 1150 lagun hil zituzten, eta jarri zuten gizon bat, gainera karakterizatua musulmana bezala, oso 30ko hamarkadako karikatura antisemiten estiloan gainera, eta Korana eskuan zuela, bala batzuk zeharkatzen, eta gezi batzuekin zedela mea, kakaputza da, ez? Bueno, orain egin da, horren replika bat, sarean, atzo asko mugitu zen, eta jartzen zuen Charlie Hebdo, eta jartzen zuen zedela mea, ez da? 12 lagun hil dira. Etxartek islamaren aurkako jazarpena kritikatu du, eta beste ekintza erlijiosoak eman direnean beste jokabideak izan direla azpimarratu du. Niri burura datorkidana da, zenbateraino egoera konparagarrien aurrean dauden jarrera desberdinak. Eta horren kasua da, esaterako Breivikek, Breivik masoia zen, Breivik kristaua zen, Breivik 69 lagun hil zituen gaztedi sozialdemokratetakoak, eta nik ez daukat gogoan, esaterako Iruñan inolako kontzentraziorik egon zenik horren kontura, ez? Komunikabideek egindako lana eta sare sozialek duten eraginagatik, ekintza hauek sortzen duten samina haunditzen dela Etxarteren ustez. Segituan jendea interpelatua sentitzen da, posizio bat hartzera. Eta hor badago, esprint moduko bat jokatzen da, ia nor posizionatuko den jarrera humanoagoetan, eta beraz nola utzi arrazoi alde batera, nola adierazi ez atxikimendu humanoa, zeina oso logikoa den, edo bizitza eskubideari lotutakoa, baizik eta gehiago, ez? Eta esatea, Charlie Hebdo zela demokraziaren eredu eta bar. Nafarroako hainbat kazetariek hartu dute parte Iruñan erasoa salatzeko egindako kontzentrazioan. Eta bertan, alderdi eta sindikatuen artean izandako batasuna, adierazpen askatasunen aurkako beste eraso batzuk salatzeko faltan bota dute. Munduan horrelako basatikeri asko pasatzen direla, ez? Eta egun hauetan Twitterren eta zabaldu da adibidez, Israelek 17 kasetari ere, 17 kasetari palestinarrak ere hil ditula azkeneko aldian, ez? Bai, basakeri bat dela, ez? Edabide bat erasotzea, edozein tokian eta edozer esaten duelarik, basakeri bat da. Adierazpen askatasuna hitza asko entzuten ari da egunotan, alanda guztiz ere, salagarria da, beste zenbait tokitan olako gauzak gertatu direnean, ez direla olako, ez, erreakzioak ere ikusinik beti, ni gaur goizean pentsatzen nuen kazetarion arteko korporatibismoa ze faltsua den, ez? Gaur ateratzen gara Charlie Hebdoren elkartasunean, baino hemen Nafarroan edabideak itxi dira, kazetariak atxilotu dira, zenbait edabidek ezin dute hemen emititu, eta zenbait kazetarik ez dute zer esan, ez? Horren inguruan, ez da prentsaren elkarteak ere. Horregatik, nik uste egun hauetan iba daukat olako borroka interno bat erranez. Beti defendatuko dut eta esango nuke adierazpen askatasunak ez daukala mugarik inongo moduri gainera ere. Naiz eta gero gizarteak bere ereduak nolabait ezartzen ditu edota marrazten ditu eta hor errespetua edo errespetuaren inguruan denok daukagu konzeptu ezberdinak eta hori izan behar du baita ere askatasun adierazpenerako beste tresna bat. Frantzia estatuak herrialde musulmanen aurka izandako jarrera izan du izpide Marcelo Díaz Garako kazetariak. Alde batetik estatu frantsesa beste estatu imperialistaen antzera eskuak eta muturra sartu duain bat eta hainbat okitan ekiarri hurbilean eta musulmanendako islamaren erasoen konplizea edo egilea izan daiteke,
Malin egindako azkeneko operazioa izan daiteke adierazpena, baina bueno, baita ere Libian ere abioiak ere hor parte hartu zuten, ez? Eta honekin batera ni uste ere oso nabarmentzekoa dela estatu frantsesaren baitan musulmanek pairatzen duten bazterkeria, ez? Badira hiri nagusietan, auzoak, non izugarrizko langabezi tasak, izugarrizko marginazioa pairatzen duten hainbat eta hainbat gaztek, hoiei modu handi batean etorkizuna edo moztu dietenak, ez? Eta hortikan abiatuta, pixka bat frantsestasunari o frantsestasun horri muzin eginez, islama atzerakoiaren edo islamaren ikuspegi atzerakoi batera jo dute. Aritz Pascual kazetariak adierazpen askatasun eta errespetuaren arteko muga jartzea oso zaila dela uste du. Are gehiago Frantzia bezalako herrialde batean. Oso zaila dela beti muga jartzea, ez? Borroka bat dago errespetuaren artean eta baita ere norberaren askatasunaren artean. Ulertu barra dago gainera Frantzian Charlie Hebdo bezalako karikatura publikazioek garrantzi asko daukatela, ez da Espainiako El Jueves bezala edo bertako Temeo bezala badaukatela bere indarra, baina Frantziako karikaturaren indarra historikoa da eta Frantzian muga jartzea oso zaila da. Islamofobia zabaldu daiteken une honetan Usue Barkos Geroa Baiko diputatua eta kazetariak eskubide zibil eta politikoen defentsan irmoki agertu behar dela dio. Jendeak momentu honetan herritarren artean luzatzen da edo zabaltzen da segurtasunerako beharra, segurtasun neurrien beharra, eta horrek nolabait errestatzen du alako arrisku bi, ez? Gehien bat bi hauek. Horrexegatik nik uste alako momentuetan tinko egon behar degula alako atentatuen aurka, baino horrekin batera segurtasun neurriak eskatzen dugun bitartean gogorarazi beharrezkoa dela baita ere momentu honetan askatasun eta eskubide zibilak defendatzea eta xenofobia, islamofobiaren kontra momentu honetan ere argi eta tinko agertzea. Aotxa.info